guztioi eta ongi etorri eguneko elkarrizketara. Giro nahasia datorkigu aspalditxotik Madrildik hego Euskal Herrira, Espainiar Estatuko testuinguru politikoa konplexua da momentu hortan, eta baditugu Euskal Alderdietako ordezkariak hori nabigatzen ere. Gaurkoan, ordezkari horietako bati luzatu digu gonbita gurera, hementxe daukagu, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozeramailea Madrilgo Kongresuan. Eguerdian. Eguerdian. Mila esker gonbidapena onartzeagatik. Zuei, egiteagatik. Ez duzu aspertzeko tarterik izango Madrilen izaten zuen karga guztiarekin, ez da? Ez aspertzez gara egiten, egia esan. Legegintzaldia oso muitua izaten ari da, eta egia esan astero gauza gertatzen dira, eta espero duzunean ere astebete lasai antzera edo eukitzea, beti gertatzen da zerbait, eta dana hankaz gora jartzen zaizu. Aspertu bat ere ez. Segituen hasiko gara buru belarri aktualitate politikoarekin, baina lehenengo azken egunetan borborren dabilen gaiarekin, Aita Santuaren bisita horrekin, irudi kuriosoak utzi dituena, besteak beste, ezkerreko eta alderdi laikoetako ordezkariak Aita Santua agurtzen eskua ematen ere nolakoa izan da guzti hori. Bueno, nik naturaltasun batetik bizi izan dut, esan nahi dute, ez da oso naturala, egia da, segurazki ez genukela horrelako estenatokirik aurrez aldetik ikusten, baina, bueno, guretzako izan da gauza bat askotan egin izan dugun, eta izan dela Vatikanoko estatu burua dator, orduan erreferentzialtasun hori dauka, horrela etorri zen kongresura, eta guk errespetu instituzional horrengatik joan ginen, gainera ordezkaritza bat eraman genuen, ez ginen dano jun, eta nolabait esateko Euskal Herri hau ere, eta gure ordezkaritza osatzen balin badugu, herri honen ordezkaritza, herri honetan denetari dago, batzuek dira katolikoak, beste batzuk beste erlijio batzutakoak, beste batzuk ez daukat erlijio horik eta ez dugu sinisten inolako erlijioan, baina, errespetu hori zor geniola jendeari uste genuen, eta ez da zer pasatzen, jun ginen, esku eman genion, eta listo. Badago hor ere eztabaida moduko bat, Espainiar Estatua akonfesionala izan da, erlijio baten buruak, kongresu baten barruan, bertan onartutako legeen aurkako diskurtso hori eman izan horrena abortuaren legea eta eutanasiaren legearen inguruan. Takit hori nola koka dezakegun egun gerletan? Egia da eman zaion edapena eta telebistek eman dioten izugarri izan dela, nik uste nahiko exageratu izan dela. Baina, dena dela, egin zuen diskursoan, ordu erdi batekoa izan zala uste dut, saldi batean laburbildu zuen, bi gai horiek, eta egia da, hemen estatu honetan, badaudela lege batzuk, berak esan zuen, bota zuen hori, esaten dizudan bezala, nahiko era laburrean, baina, dena dela, niri ere zean harritu, horrelako referentziak egitea badakigu, Vatikanok zer uste duen horri buruz, eta zein den Eliza Katolikoaren iritzia, bere hortan utzi genuen, guri ez zaigun gustatu, noski, ez zaigu gustatzen, baina, horrelako tokietara juten zarenean, horrelako harreretara, ez du esan nahi, berarekin konpartitzen dezunik, partakatzen dezunik, beraien iritziak, inolaz ere ez Aita Santu hau etorri denean, eta ez da beste ordezkari batzuk etortzen direnean, Alemaniako presidentea adibidez, edo beste hainbeste pasadianak hortik ez. Baina, aipatuta horren aktualitate politikoan murgilduko gara, badira hilabete ugari, Espainiar Estatu mailan alderdi sozialistaren inguruko iskanbila judizialak azeleratu direna, azkena Rodríguez Zapatero presidente ohiari egiten ari zaien ikerketa, edota Ferrazeko egoitza informazio eske joan izana Guardia Zibila. Nahikoa deritzozue horren inguruan momentuz Espainiako gobernuak eman dituen azalpenei, gehiago beharko lituzke, ze irakurketa momentu? Zapatoreron kasuan oraindik azalpenak eman behar ditu eta eguna dauka ja finkatuta. Ikusiko dugu, noraino argitzen dituen, leporatzen zaizkion hainbat gauzei buruz. Guk uste dugu, egia da, egoera nahiko kezkagarria dela eta ateratzen ari diren
akusazioiek nahiko larriak direla, baina ikusteko dago, oraindik zer dagoen horren atzean, ez? Eta, bueno, guk uste dugu horrelako ustelkeria kaso horik balin badago, horrelako akusazioiek benetan egiaztatzen balin badira, benetazkoak direla, neurriak hartu beharko ditula, ez? Gobernuak eta erabatean sakoneraino hartu beharko ditula neurri horiek, eta hori exigituko diegu, ez? Ze azken finean ustelkeria oso larria da, eta horrelako, ez dakite, ekintza publikoari lotzen zaionean, gauzarik kezkagarrienetakoa da, ez, politika mailan. Horregatik guk tolerantzia, inolako tolerantziari gabeko planteamentua dugu, betidanik horrela izan dugu, eta oso estriktoak gara horretan, gainera, eta uste dugu, benetan egiaztatzen balin bada, guzti hori ikusiko dugu noraino iristen den, baina neurriak hartu behar direla sakonak, berriro gerta ez dadin, eta ze azkenean, askotan esan dugu, ustelkeria badela sistema honen, Estatu Espainolean, erabat sartuta dagoen zerbait, eta aspalditik datorren zerbait dela, eta urteak izan direla funtzionamendua, hiru poderen artean nasketa horrek sortzen duena, eta interesak nola konpartitzen diren, hainbat momentutan, eta askotan ikusi izan dugu, ustelkeri kasuak izugarriak izan dira azken urte hauetan, baina egia da, eraberean hau esaten dugun bezala, eta neurriak sakonak hartu behar direla, esaten dugun bezala, guri etzaigula eskapatzen, eta uste dut inorri etzaigula eskapatzen, hemen nolabaiteko auspo politiko bat badagoela, eta atzean badagoela helburu bat, eta dela gobernu hau hankazgora botatzea, eta ez bakarrik hori baizik, eta lehen zegoen PSOE bat nahiko ondo konpontzen zana alderdi, eskuineko alderdiekin, PP-rekin kasu honetan, berriro suspertzea, eta berriro beti ezagutu izan dugun bipartidismo hori, PSOE-PP, berriro maigainean jartzea. Ez hori da azkenian dagoena, eta ez da kasualidadeak ez dira existitzen politikan, baina ez da kasualidadea Sánchezen entorno guztiaren kontra horrelako eraso hau egotea, eraso judiziala kasu honetan, ez? Orduan, biak eta bata salatzeaz gain bestea ere ikusten dugu eta uste salagarria dela. Aipatu duzu Espainiako gobernuan hankazgora jartzearen saiakera horri, Espainiako gobernu horrekin duzuten legegintzaldi honetako akordio momentuz mantendu egingo duzuela. Aipatu duzue, planteatu duzuen non legokeen horren muga zer azaleratu beharko litzateke akordio hori bertan bera ustean planteatu? Bueno, akordioa baino gehiago, guk gure planteamentoa dugu, guk ez genuen egin investidurarako akordiorik, guk zenbait momentutan eta babesa eman dugu, pentsatzen genuenian gauzak bere honetik zijoaztela eta norabide honean zeudela jarrita, baina, bueno, eta gero beste aldetik garri daukaguna da, PSOE-ren kontra egiten ari den, edo gobernu honen kontra egiten ari den eraso honek, ondoan ekarriko luken ondorioa ez zitzaiola bat ere gustatuko gure herriari, eta ez dala herri honek behar duena, ez dala eskubide sozialak behar duten alternatiba, eta horregatik esaten dugu, eskuinari eta ultraeskuinari guk ezetza emango diogu, eta alik eta ez dakit, babes guztiak aterako ditugula horren aurka, ez? Noraino izan daiteken, bueno, momentuz ikusiko dugu, ez? Baina ikusiko dugu bere gauzak horrela jarraitzen balin badute, baina bai eskatzen dioguna gobernuari, eta atzo ez eraneun bertan, Sánchez presidentari ere eskatu genion, momentu honetan, eta larria da momentua, baina legegintzaldi honek aurrera jarraitu behar badu, nolabaiteko norabide argi bat behar duela, eta nolabaiteko helburu garbiak behar dituela, eta ze bestela paralisi batean gaude, eta hori da, eskatzen dioguna gobernuari, eta hori da egin behar duena, bai maila sozialean, eskubideetan aurrerapenak oraindikan lortzeko daude, eta gauzak egin behar dira, eta aukera dago gauzak egiteko, eta baita ere, herri honen rekonozimendurako, eta herrien
nazio, Estatu Espainola osatzen duten nazio honen errekonozimenderako ere behar dira neurriak hartu eta pausoak aurrera eraman. Beraz, badu zer egina eta egin behar du. Bestela, paralisi honetan jarraituko dugu eta okerrago izango da, talde erreakzionarioek orduan lortuko dute nahi dutena. Eskuina eta ultraeskuina badaude dagoeneko hauteskunde eske, printzipioz 2027ko udara arte badago hor muga. Aurreratzearen aukerak badaudenaren ze pertzepzio hori duzue edo momentu zuek uste duzue ordura arte iraungo duela? Nik uste dut oraingoz mantenduko dala, eta momentu honetan ez diala hauteskundak aurreratuko. Gainera izan ere, aurrekontuak aurkeztuko direla aurreratu dute, eta beste alde batetik gaur egun nik ez dut oso ondo ulertzen zer den eskakizun horren atzean dagoena, hau da hauteskundeak berriro berehala batzuk exijitzen nahi dira, hauteskundeak berriro egotea, horrek badakigu zeri irekitzen dion atea, ez? Eta atea irekitzen zaio ultraeskuinari eta eskuinari. Erabatekoak dira planteamentuak, PP eta Voxen artean ez dago desberdintasunik, ikusten ari gara estatuko beste komunitateetan zertan geratzen diren gero itun horiek eta nola atzeratzen den bai hizkuntzan, País Valentzian gertatzen ari dana, Valentzian, zenbait komunitatean, LGTBiren eskubideetan atzera pauso izugarriak datoz. Eta ikusten ari gara, ja ez da futurible bat, ikusten ari gara zer gertatzen denez. Beraz nik ez dut uste, momentu honetan hauteskundeak konbokatzea, inolako mesederik egingo dunik, eta espero dut dagoen aukera hau oraindikan aprobetxatu izatea, ez, gobernuak bere aldetik. Ez dakitze gertatuko den, nik uste dut oraindik, hau da pixka bat horrelako zea bat egitea, ez, aurrera begira zer gertatu daiteken, futurible bada, baina nik uste dut oraingoz mantenduko dala eta behintzat gobernuak dioena hori da, ez. Balizko hauteskunde hori begirare aipatutako eskuina eta batez ere ultraeskuinari nolabaiteko muga ezartzearen badaude ezkerreko alderdien artean hainbat ekimen martxan, hortxe dugu Gabriel Rufián RC-ko buruak aipatzen duen ezkerra batzeko proiektu hori edo formula hori zuek oraingoz ez duzue horren barruan egoteko irudikapenik edo egiten, ez dakit hori aldatzeko aukerarik badagoen edo proiektu hori badagoen zehaztuago edo bidea falta zaion. Nik ulertzen dute Estatu Espainoleko ezkertiar jendeen artean batasuneko kantu horiek edo eskaera horiek ez dakit esperantza sortzeaz, egia esan nahiko egoera tristean dago Espainiako ezkerra. Baina ez zait iruditzen horrelako planteamentukin aurrera joan daitekenik, edozein kasutan, hori da Espainiako ezkerrak jorratu behar duen bide bat, eta beharrezkoa du gainera bide hori jorratzea, eta ikustea zer egin daiteken, ez? Ze bestela nahiko egoera tristean egongo lirateke, edozein kasutan Euskal Herrian ez dago horren beharrik, hau da, beraiek hainbeste amesten duten ezkerreko batasun hori, hemen emana dago, hemen Euskal Herria Bilduk egin zuen bere momentuan, familia desberdinetako personak osatzen dugu, proiektu hau, komunitate bat osatu dugu, eta nik uste dut hemen ez dagoela tokirik beste proiektutarako, eta azken finean gure etxeari begiratzen diogu, guk hemen Euskal Herrian egiten dugulan, Euskal Herrirako egiten dugulan, eta ez diogu zentzurik ikusten Espainia mailan guk sartzea, planteamentu horietan, ez. Gainera ez dakit, Estatu Konfederalari buruz ezkerrak, Espainiako ezkerrak hitz egiten duenean, horren alde dagoela dirudi, garbi dago, ez, nazioa gara eta errespetu hori sortzaigu, ez, eta nik uste egin beharko lutekela dela, benetan Espainiako lurralde horietan indartu eta espero dezagun gainera
zorte pixka bat edukitzea eta indarrak edukitzea, ez batuketa hori lortzeko, eta guk alde horretatik aldugun neurrian lagunduko dugu. Denon interesarako izango da eta merezi du ere alegin hori egitea, baina gu laguntzeko gaude, baina ez gidatzeko besteek gidatu behar duten proiektuak. Beraz, beraiekin nolabait akordiotara iristeko, baina ez talde berean batuta egoteko. Ez, Euskal Herrian. Gure eremua Euskal Herria da eta horrez gara deskuidatzen, hau da, ez daukagu bai, Madrilen gaude, baina Euskal Herria ordezkatzen dugu eta Euskal Herria ordezkatzen jarraituko dugu, eta guk hemen egin nahi dugu lan, eta gure herrirako egingo dugu lan, ez? Eta komunitate hori sortuta dagoia, jadanik hemen, eta ez dakit desio honenak, ez? Han egin dezaten, baina lan asko egin behar da, hori egiteko programaz asko hitz egin behar da, eta ez hainbeste lidergotzaz eta gauzabietaz, nik uste zaildu egiten duten elementuak direla, ez batuketa hori edo batze hori lortzeko. Batzen duzun programa horri eutxita, legegintzaldi honetan, 11 lege eta lege proposamenen inguruan eztabaidatu duzue Madrilgo Kongresuan, pare baten inguruan galdetu nahi nizuke. Alde batetik, Mozal lege gisa ezagun dugun araudi horretan, 2024ko urrian lege hori bukarazteko akordio batera iritsi zineten Alderdi Sozialistarekin eta Sumarrekin. Proposamen hori, tramitazio hori ze puntutan dago, badirudi luze doala egiturak eta aldaketa guztioi. Bai, egia esan guk akordio bat lortu genuen, eta akordio hori martxan jarri nahi dugu, eta momentu honetan dago geldituta, eta espero dezagun dagoen tarte hau aprobetxatzea, horri ere indarra emateko eta benetan eramateko aurrera, ez? Nik uste aukera badagoela, eta ez orain, baino hain dela duela hilabete bat ere, aipamen hori egin genion, Sánchezi, ez? Mozal legea bezala, eskubideetan aurrera jarraitu alizateko garrantzizkoa da, hemendik aurrera martxan jartzea. Eta behin martxan jarrita, tramitazio horretan adostutako puntu nagusiak mantenduko direlakoan zaudete edo aldaketak aurre ikusten dizkiozue akordio horretan? Ez, guk gobernuarekin hartu genuen akordioa mantenduko da eta de hecho legea testua bere hortan dago. Hau da, gurekin onartu zituzten hainbat gai, sartuta, desobidentziak, agintei egindako irainak, hainbat gauza, gomazko pelotak, gauza horiek sartu ziren akordio horretan eta akordio hori errespetatzen da eta errespetatuko da. Bestalde, sekretu ofizialen lege indargabetzaren alde ere egin duzue, bide luzea eskakizun horrekin, otsailaren 23an Espainiako Estatu kolpearen urteurren horretan, dokumentuak desklasifikatzearen alde egin zenuten beste gai konkretu batzu izegokienez, zein puntutan gaude bide horretan badago, benetako borondate politikorik sekretu ofizialen lege hori indargabetzeko? Ikusteko dago. Hor ere frogatu beharko luke, ze konprometitu zen gobernua hori aurrera eramatea, baina egia da, banaka-banaka egiten ari dela, egiten ari dana. Pauso bat gutxienez izan zen, 23Fko agiriak desklasifikatzea, horrek esan nahi du, ze pauso bat esan nahi du, ze etzun askorako eman, baina horrek esan nahi du, gutxienez banakare egin daitezkela. Orduan hori da, orain eskatzen ari garena. Nik uste alderdi sozialistarentzat, gobernu honentzat, ona litzatekela horrelako pausak aurrera eramatea. Ze horrek frogatuko du gainera, norabide horretan gauzak egiteko gai dela eta ausardia duela. Gai batzutan egia da, gobernu honek ausardia falta duela eta presio asko dituela eta kosta egiten zaiola aurrera pausoiek ematea. Hori egia da eta onartu beharra da, eta gertatzen da. Beraz, guri dagokiguna da bultzatzea horren alde eta etengabe eskatzen joatea. Eta ia, horrelako batean, gertatzen dira. Batzutan badirudi zinezkoa dela gauzak egitea, baina azkenian denboraren poderioz edo gauzak aldatzen dira. Aste honetan ere izan dugu beste urteurrena,
dokumentuen desklasifikazio eskaera horiek baita tarteko dituztena, Navarraren bortxazko desagertze horren inguruan 46, 47 urte bete dira, eta eskaera hori bereziki luzatu dorengo honetan ere giza eskubideen behatokiak. Bai, noski, eta guzti hau dator, 23F-ko dokumentuak desklasifikatzaren arira, ze hoiek desklasifikatu balin baziren, zergatik ez beste hauek, ez? Eta badira horrelako eskakizun puntualak, gutxienez, banaka, ia desklasifikatzen diren. Eskaera hori egin du, behatokiak guri eta beste alderdi euskaldunei eskatu zaigu presioa egitea alde horretatik, eta hortan gaude, zai gaude, ia ze erantzuna ematen duten, eta benetan desklasifikazio hori egiteko prest dauden, ze interpelazioetan eta baita senatuan egintzena, eta kongresuan egin diogunean, borondatea badutela, esaten dute, gero hori guztia egikaritu egin behar da. Testu inguru horretan daude ere 1976ko martxoaren 3ko Gasteizko sarraskiaren afera eta 1978ko San Ferminetako gertakariak ere oraingo honetan gertakari horien inguruko elkarteak badabiltza ere Espainiako estatuari gertakari horietan izan zuten erantzukizuna eskatzen zenbaterainokoa garrantzizkoa errekonozimendu hori erreparazioaren bidean? Garrantzizkoa da, hor pausoak egia da eman direla. Baina asko dago egiteko, baina hor gertatzen dena da, 78tik aurrera transizio garaia deitzen diogun horri, hor gertatu ziren hainbat sarraski, badirudi hainbat gauza direla ikutu ezinak. Nik uste dela, hainbeste urtetan bizi izan direla, horrelako ensoñazio batean eta itxurak mantenduz, eta estatuan ere sinestu zuten, hainbeste urtetan sinetzi egin zuten, benetan demokrazia batean bizi ginela, Euskal Herrian ez genuen inoiz sinestu, eta gaur egun nolabaiteko benda horiek, begien aurrean zeuden benda horiek erori egin dira, baina kosta egiten da asumitzea benetan zer egin behar den, eta egin behar dena da benetan sartu eta regenerazio demokratiko bat, eta gauza hauek dira regenerazio demokratiko horren alde egiten dutenak. Kosta egiten da asumitu egin behar dutelako, eta ohituta zeudelako lasaitasun horretan bizitzea. Eta egia da, botereak dituen estruktura horietan, bai polizian, bai judikaturan, bai guardia zibilean, gauza horiei buelta ematea kosta egiten dela, eta oraindik daudela zantzu handiak diktadura honek eta transizio honek utzitakoak, noski. Eta hor zaila egiten dela gauzak moldatzea beste gai batzuetan, ez dakite gai sozialetan, adibidez, errexago da. Beste norabideko planteamentuak eta erabakiak hartzea, estatuari dagozkione nolabaiteko zutabe nagusi horietan gehiago kostatzen da. Aipatu duzu erregenerazio demokratikoa, guzti horretan ere ultraeskuina kameretan izaten nabigatu behar duzue, ultraeskuina Vox alderdi politiko bezala ordezkaritzarekin, baina baita ere asaldatzaile ultraeskuinarrak nolabaiteko kazetari mozorroa jartzen saiatuz. Nolakoa dalako inguruan norberaren jarduna garatzea? Bueno, nik uste guk ezkutu badugula egina, eta jasotzen ditugun irainak eta horrelakoak, lasaitasunez hartzen dugu, zatikan gure honetik ateratzea da bilatzen dutena. Bai batzuk eta bai besteek aktivista, kazetaria ez diren aktivista hauek ere gauza bera nahi dute, ez? Orduan nervioak ez baditugu galtzen eta lasaitasuna mantentzen balin badugu, eta hori da gure erantzuteko modua, nik uste dut oraindik gehiago asaldatzen ditugula eta bere honetik beraiek ateratzen direla, ez? Eta hori da gertatzen dena, guk lasai egoten gara, eta hori da daukagune testu ingurua, eta badakigu
Demokratikoa guzti horretan ere ultraeskuina kameretan izaten nabigatu behar duzue, ultraeskuina Vox alderdi politiko bezala ordezkaritzarekin, baina baita ere asaldatzaile ultraeskuinarrak nolabaiteko kazetari mozorroa jartzen saiatuz. Nolakoa dalako inguruan norberaren jarduna garatzea? Bueno, nik uste guk ezkutu badugula egina, eta jasotzen ditugun irainak eta horrelakoak, garbi daukau. Eta ez dugu egiten horregatik. Beste gauza bada zer egin daiteken ultraeskuinari aurre egiteko eta bidea izteko. Eta hor garbi daukagu zer den, egin beharra. Da, eskubide sozialetan aurrera egin, erabat, eta neurriak hartu, beraien argumentuak oinarririk gabe geratu dedin. Frogatu egin behar da, eta nik uste gobernu honen ekimena hori izan behar dela. Aurre egin, neurri sozialekin, ze azken finean, bozkak eta horrela hortik elikatzen dira. Frustrazioa lortzen dute hainbate kapa sozialetan, gazteetan adibidez, ez hainbeste esaten den bezain beste, baina egia da hor badagola horrelako boltsa elektoral bat beraientzat, frustraziotik bizi dena, eta frustrazio hori areagotzen balin bada, eta dagoen alderdiek ez balin badiote erantzunik ematen, beraien kezkei eta beraien arazoei, seguraski hor jarraituko dute ez. Konplexutasun, aurrera pausorik ere eman dugu legegintzaldi honetan. Madrilen euskarari dagokionez, behintzat legegintzaldi honetan badu presentzia handiagoa, baduzu zuen jarduna euskaraz garatzeko aukera. Zein beste pauso eman daitezke Madrildik euskararen normalizazioaren bidean esan edo pizkunde berriaren bidean esan? Bai, badaude gauzak batzuk egiteko, guk egimen bat aurkeztu dugu, RC-rekin, beste alderdiekin ere, batez ere, hizkuntzak errespetatuak izan ditezen, ze ondo iruditzen zaigu, Madrilen, kongresuan eta senatuan oraindik ez, oso momentu jakinetan bakarrikan posible da hitz egin, baina kongresuan bai, baina, gure beharra eta euskerak daukan beharra ez da hori, ondo dago, ongi etorri izan dedila, baina hemen da errespetua lortu behar dena, eta defentsa hori hemen egin behar da, eta batez ere hemen errespetatu izan behar da, eta ikusten ari gara, adibidez judizialki, nolako erasoak jasotzen ari den euskeraz, azken urteotan, desitxuratzen ari dena erabat eskubide hori, euskeraz hitz egiteko eta bizitzeko daukagun eskubidea, ez da bermatzen, eta batez ere judizialki datozen oldarraldi horretan zehazten da eta egiaztatzen da. Eta hori bai, Madrildik egin daitekela. Orduan lege proiektu bat aurkeztuta daukagu, ia denbora ematen duen hori egiteko, baina judikaturak ze papera jokatzen ari den, eta guzti hori erabat garrantzizkoa da. Eta nik uste gaur egun euskarak daukan arazorik nagusiena hortik datorrela, edo nagusienetakoa behintzat. Euskaltzaleok badaukagu deialdia biharkoan Iruñan, Euskalgintzaren kontseilua deituta, Euskaltzaleon martxa. Zakit bertan izango zaren, tartea izango... Bihar ezin dut, ez nire naiz egongo, baina segure Euskal Herria bilduan egongo da, babesa eman ez noski baietz. Bestalde, etxebitzaren afera ere ikutu nahi nuke elkarrizketa amaitu aurretik, maiatzean ez da alokairuaren kontratu luzapenen inguruko dekretu hori aurrera atera. Zein goratan uzten ditu, edo uzten gaitu momentu honetan maizterrak horrek, eta plantatzen duzu bestelakorik aurkeztea edo egitea horren inguruan? Bai, planteatuta daukagu, lege proiektu bat sartu genuen bere garaian, eta eskatuko dugu suspertzea eta martxan jartzea. Eta horrek salbatu dezake gaur egun bizi dugun egoera larria, ze egia da, guk aurkeztu genuen, guk babestu genuen, eta beste alderdi batzuk ez zuten babestu, eta hankaz gora. Eta nik uste oso larria dela, ze hemen denok
eta denok alderdi guztiak esaten duanean, hortan danak esaten dute egoera larria dela, baina soluzioak emateko orduan, hemen planteamentuak desberdinak dira, batzuenak eta besteenak, ez? Eta benetan babestu behar balin badugu eta pentsatzen balin badugu, pentsatu behar den bezala, etxe bizitza eskubide badela, eta ez dela negozioa egiteko zerbait, ze nik uste hor dagoela gakoa, negozioa egiteko den zerbait bezala ikusten dutela hainbat alderdiek etxe bizitzaren gaia, negozioa edo inbertsioa bezala eukitzeko, ez dago soluziorik alde horretatik. Orduan, etxe bizitza eskubidea balin dela aitortzen balin badugu denok, eta hori denek esaten dute egin dezagun gauzak egin behar diren modura. Ze bestela ez da soluzionatuko, eta egia da etxe bizitzaren arazoa ez dela neurri bakarra batekin konponduko den zerbait, gauza asko direla, eta gainera denbora luze bat behar dela. Izugarria da, hainbeste urtetan, aginte auki dutenak ez ikustea zer zetorren eta ze arazoa zegoen, ez? Baina hori gertatzen da beste eremu batzetan ere. Eta plangintza bat ez egitea hau ekiditeko, gaur egun bizi dugun egoera hau ekiditeko. Ze orain hartzen ditugun neurriak agian hemendik 10 urtetara edo horrela izango dute fruitua, baina eske egin behar da. Eta urteak pasa dira ez zer egin gabe, gai honetan, etxe bizitza soziali gabe, parkea handitu gabe, lur publikoa jarri gabe horretarako, eta gaur egun bizi dugun egoera ere, horren bidetik ere badator. EH Bildun gainera, etxe bizitzan inguruko programa edo proiektua aurkeztuz, eta 10 urteko mugarri hori ezarrita gainera nolabaiteko epeluzerako plangintza batekin. Neurri batzuk eta tristea izan zen adibidez horre dekretuan zeuden neurri horiek nolabaiteko salbaguarda bat edo babesa ematen zutenak momentu larri honetarako bertan bera geratzea, oso larria, tristea eta larria iruditzen zait, eta iruditzen gainera hainbat personekin, beharra duten hainbat personekin, inolako empatiarik ez edukitzea zegoela, ez, alderdi batzuen aldetik. Baina neurri puntualak beharrezkoak dira, horrelakoak adibidez, baina horiek ez dute soluzionatzen. Arazoa oso konplexua da, etxe bizitzarena, denbora asko behar ditu, neurri asko behar ditu, eta nolabaiteko plangintza garbi eta zuzena behar da. Eta aurrera begira, eta hori da egin dugunean programa hori, eta bai, 10 urteko epea gutxienezkoa jartzen da, gauzak bide honean jartzeko. Denbora bukatzen ari zaigu, beraz azkeneko galdera egingo dizut, etorkizunari begira jartzearena, asmatzea agian zaila eta are gehiago egoera ez egonkorari erreparatuta, baina nola aurre ikusten duzu Madrilen zure jardunari dagokionez, hemendik hauteskundetarako tarte hori edo zer lan ildo jorratu beharko dituzuela uste duzu? Asko ditugu, eta egia zen, paralisis haue mugiaraztea, nola baitoi da lehenengoa, eta gauzak hor zintzilik dauden hainbat gauzak ateratzeko aprobetsatu egin behar dugula uste. Eta guk lanean haituko gera guzti hori lortzeko. Aldik eta aurrerapen sozial, politikoak eta eskubideetan aurrera pausoak eman daitezke, eta uste du etxe bizitzan ere egin daitekela zerbait, beste gaietan aipatu ditugunak, alegia bertan bera geratzea gu horretan saiatuko gara, eta herriari gure herriarentzat onura dakarten, beti bezala, onura dakarten neurriak eta akordioak lortzen jarraituko dugu. Aurrekontuak baleude, nahiko zaila ikusten da, baina aurrekontuak baleude, guk ere saiakera egingo dugu, eta behintzat lana egingo dugu aurrekontuen tramitazioan, benetan mutur arte eramango galiz bezera. Ez bada lortzen eta azken finean bukaeran bertan bera geratzen badira, onartzen ez diralako, pena balitzateke, baina gu saiatuko gara, bintzat lana egingo dugu lortze aldera eta gauzatuko baliren bezala. Beraz, badago oraindik tartea, neurri zehatzak adostu eta indarrain jarriko. Bai, badago oraindik tartea. Horrela ikusten dugu eta hortan saiatuko gara. Baikortasun horri eutxita amaituko dugu gaurkoan elkarrizketa, Mertxe Izpurua, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tartea hartzen. Zuei, mila esker.